Arluxet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza. Tindategi, izena, jantziak, larruak, eunak eta abar, garbitu edo tindatzen diren lekua edo denda. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu tindategi hitzarentzat. Margola. Hainbat iztegitara jo dugu, Beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Jon Dos Pasosen Manhattan Transfer liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko testu inguruan kokatzeko. Itzulpena, López de Aranarena da. Arantzago telegrafo bulego bat, kinkila denda bat, tindategi bat eta eurreusain misteriotsua zerion ikustegi txinatar bat